Bueno, eguerdion guztioi, gaur dakizuenez konstituzio plenoa dekogu. Adin mailari hitza emon aurretik, bakarrik azaldu gure netzuen. Adin maila osatzen dutela hautatuen nagusiena, Jose Mari dala eta gaztiena, Mikel Fidalgo dala, eta eurek eroango dute saio honen presidentzia, baina aurretik gure neuan pare bat argiteka egin, karpeta bat dekozue guztiok, bertan legeak markatzen dauen dokumentazioa dekozue, kontaketa aktak, inventarioari dagokion dokumentazioa, saiatu gara laburpen bat eitzen, baina dozein dokumentazioa behar badozue, idazkaritzan dekogu, inventarioa bebai hemen dekogu, beraz jakirei zuen, zeuen esku dagoela, eta jarraian ja, hitz emango diete adin mailari kredentzialen konprobaketa egiteko, bai? Bai, azteko hori guztizonenan karnetak eskatuko dutzugu, kredentzialak egiaztatzeko, beste barik. Pasetan joaten basaria, mesedez? Vale, listo zu. Listo. Voy a limpiar. Bai. Behin kredentzialak konprobatuta, urrengoko pausua litzateke zinegotzi guztiek zeuen kargua zematea edo juramentua itzea. Horretarako adin mailakteko legeak markatzen dauen formula legala, eta, teko zue bai zeuen karpetetan erantzun posibleak, baina, dinote, aukerak bakarrik ez dira, eta ingo duguna da adin mailak galdera ingo da orokorrean, da gero nik banan-banan deituko dutzuez aldarrikapenak eta nagertzen den urrenkeraren arabera, bakoitzak bere erantzuna emoteko, bale? Eta holan guztiok egiten dozuenean, edo entzuten dozuenean, korporazioak eratutzaten mongo dau adin mailak, bai? Gure badozue irakurri galdera. Zin egiten alduzue, edo hitzematen alduzue zuen kontzientzia eta horreagatik, zinegotzi karguaren bete beharrak zintzotasunez beteko dituzula erregearekiko legaltasunez konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa bete eta beteraziko duzula. Joango nahi deitzen banan-banan, aldarrikapen aktaren urrenkeraren arabera. Xabir Irazabal? Bai, legeak aginduta zin egiten dut. Ana Ormaetz Ugalde? Bai, legeak aginduta zin egiten dut. Javier Ansotegi? Bai, zin egiten dut. Inigo Maguna Goikoetxea? Bai, legeak aginduta zin egiten dut. Laura Urkidi? Bai, legeak agindute zin egiten dut. Jose Ramon Buli Bilbao Catalá? Bai, hitz ematen dut legeak behartute. Leire González? Bai, hitz ematen dut legeeko lan behartute. Aitor Uriarte? Bai, hitz ematen dut legeek alan behartute. Goiatz Bideguren? Bai,
Zin egiten dut, legiek ala behar dute. Mikel Fidalgo, Bai, legiek alan behartute hitz ematen dut. Ainhoa Iturriarte, Bai, hitz ematen dut, legeak alan behartute. Jose Maria Gorroño, Bai, hitz egiten dut legea behar dute. Nerea Revuelta, Bai, legeak aginduta zin egiten dut. Ignacio Maria Gorroño, Bai, berbi emoten dut, legieko lan egin dute. Jon Lejarraga, Bai, legeak aginduta zin egiten dut. Ziortza Bilbao, Bai, legeak aginduta zin egiten dut. eta Gorka Otalea. Bai, legeak aginduta zin egiten dut. Bale, zinegutze guztiek kargu hartu dute, beraz, adin mailak korporazioa eratutzat emon alden. Eta hurrengo pausura joko dugu, alkate gaixen aukeraketie izango da, eta, bueno, idazkarizek zuzenduko dugu aukeraketa du zelanengo da. Bai, bueno, hautaketa ingo dugu bosketa sekretuaren bidez, horretarako urna bajarri dugu hor, zeuen karpetan badeko zue ja aurretik prestatuta sobre bat hor jarri duguz zerrenda bakoitzeko buruen izenak, eta beste bat zuriz, beste aldaketaren bat egongo balitz, beste izen bat jartzeko, bale? Ordu lehenengoko gauza behar dodana da, jakitzea, 3 zerrenda buruetatik zeintzuk gure dozue zeuen burua aurkeztu alkate gai moduen. Bale, ez dakit azaldu nahi zen ondo. Bai? Dinot, ez dakit nondik azte. Zu boli? Bai, nik neure burua aurkezten dut. Bale. Xavier? Bai, guk Jose Mari aurkezten du. Zeure burua aurkezten duzu. Bale. Eta Xavier? Guk ez dugu aurkeztu den gure burue. Bale, orduan, boskatzekoak izango ziren Buli eta Jose Mari. Beste norbaitek gure badau beste pertsona bat boskatu, posiblea da, baina, bueno, boto horrek ez deko baliorik, bale? Orduan, berriro deituko zaituztet banan-banan, botoa sartzeko... Berbain aldot? Bai. Presidentziak imona... Boteu orduko adierazpenan bat edo eitiko dekozu? Ez, boteu orduko. Ez, boteu orduko, ez da bardin. Bueno, ni pentsa dut gero engotela berba. Baina, bueno, ni alkete seguramente izentuko naz geur, oin. Eta gero talde bat abelez kontra, renuntzia engo dut. Eta alkate izango da Iñaki Gorroño. Segatxik etxen dut dau, benetan, da zinegotzi moduen geratuko naz, berak lagundu niri honetan urtitan ni alkatena zela, beran laguntza niretzako handize izen da, horreatxik egonaz ni 16 urtin alkate moduen, ustantzien seguramente nitxen igongo, horren beste denbora, edo 4 legislatura, eta geur, alkate izen dutuko doztie, hilebeten barruen edo hileta ardizen, edo ez da izan denboran, renuntzia engo dut, eta bera izango da alkatie. Dani geratuko nazi negotzi moduen, beran neuri lagundu uste moduen laguntzeko. Ze alkatie bideu alboan konfiantzazko lagune. Hortik aparte, zehatxik hartzen dut dago erabakize? Hombre, kompromisoa dago, proiektu batzuk eurrera atarateko, herrizi eurrera erateko, eta niretzako dananganatik herrizi dago. Horrek etxik ingo dut hori. Argitzearren, bakarik legalki Iñaki izango bada gerora alkatia, hor beste pleno berri bat egin beharko da berriz hautaketa itxeko, baina legeak baimentzen dau pleno honetan, kasu hori bada gure dabena, dinote, zukzin... Geuren gu esan du moduen, dinote, jakitiarren bakarrik posiblea dara legalki. Engo dugu beste. Ondo da. Bale, orduan kosketara pasatzen gara, detuko zaituztet
Banan berriro, sabilida zabal, nahi baduzu edo ertatzeko igual zaila da, igual pasatu eta, bai, badaki zaila da lagun. A norma ese. Adieran Sotegi. Inigo Maguna Goizetzea. Laura Urquidi. José Ramón Bilbao Buli. Leire González. Aitor Iriarte. Boyat Bideguren. Mikel Fidalgo. Ainhoa Iturriarte. José María Gorroño. Nerea Revuelta. Iñaki Gorroño. Jon Lejárraga. Ziortza Bilbao. Eta Gorka Tolea. Bale, guztiok bozkatu dozuenez, oin, kontaketara pasatzen basari mesedez adin mailan. Eta altuz esaten badozue, eta eskertzen dutzue. José María Gorroño Etxebarrieta. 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 José Ramón Buli Bilbao Catalá. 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 José María Gorroño Etxebarrieta. José Ramón Buli Bilbao Catalá. Papel bada omen solte itxaso. Izango zan, suposatzen dut barrukoa. José María Gorroño Etxebarrieta. José Ramón Buli Bilbao Catalá. José María Gorroño Etxebarrieta. José María Gorroño Etxebarrieta. Amazazpi botoetatik, Jose Maria Gorroñok gehiengo absolutua lortu dauenez, alkate izendatuta geratzen da. Bai? Orduan, Jose Marioen kargua sinatu behar dozu barriro, lehen egin dugun borruan. Nahi bat duzunik irakurriko zute galdera eta erantzun aldozu. Bai? Zine egiten aldozu edo itzimaten aldozu zeuen kontzientzia eta horreagatik, alkate karguaren bete beharrak zintzotasunez beteko dituzula, erregearekiko leialtasunez, konstituzioa estatuaren funtsezko arau gisa bete eta betearziko duzula. Bai, legea behartu. Saioa bukatutzaten duten da. Bale?
Zoritxonak emon zeuri, eta suerterik onena Gernika Lumoko herriari. Bueno, nik... Vale. Zoritxonak emon Jose Mari, eta heldu garen adostasune uste du positiboa izango dela. Gero Iñaki izango da alkatea mendik hile eta pikure. Orduen, gu konforme gauz heldu garen adostasunea eta uste dugu ona izango dela Gernikentzako eta beste barik. Bueno, zer esan, bosgarren bider nago hemen. Beti ilusioagaz, da gogoagaz. Da gaurkoa putxo berezize da, ez da? Hemen ni alkate izeti, hilebete eta pikureko berezize. Bueno, PNV-koak ez tozti gure. Zinegotzi moden jarraitzuko dut. Beto ape onartzen jakin bida, zau mundu holan da. Ni tranquil nau, nik eusek ondo eitzen alegin dunaz, errespeto gazdanantzako. Beste batzuk, eure dakiz zen bideoen. Ni badakitz, hamenek hiletar dire, edo hile bire, legin barruen, konpromiso hori da, nik itxiko talkartetza, da gongo da Iñaki da persona hon bat, lehenko, ez nire nahi dalako, persona hon bat, da jente asko gezetzen deu, da kapasa, preparata dauen gizona. Da hemen, udaletzen ni 16 urte alkate izenaz, Iñaki egunaro onda nire alboan, laguntzen, da seguramente beraz pasan egon nire alboan, ni harin hau ja itxiengo naben. Ze bakarrik badakizue udaletzietan talde politikoak batzutan agresiboak izaten dire, eta golpe guztiak batek izan deuzuela etxemia arrape guzta. Baina, oin arte eutzitzaku, ondo, gogoagaz, ilusioagaz, niretzako personak eta herriz eta belako talde politiko guztien ganetik. Da beste barik. Eskerrik asko.